Bederatziak eta 7 minutu ditugu, naiz irratian zaudete informazioaren ariaren lehen edizioan, analisi mailaren baitan. Espainiar estatuaren egoerari buruzko irakurketa plazaratu du azken orduetan EH Bilduko Hego Euskal Herriko mahai politikoak. Azaleratu diren ustezko ustelkeria kasuak ezin direla gutxietsi, eta erantzun irmoa behar dutela ebatzi du. Hale eta guztiz ere, testuingurua aintzat hartu eta ezin dela aztu diote, arlo ezberdinatik, bultzatu diren operazioak ez dutela ustelkeriarekin amaitzeko asmorik. Baizik-etan gehiengo aurrerakoi eta plurinazionala bultzatzen ari den aldaketa demokratikoa geldiaraztea dela sakoneko helburua. Hainbatetan parametro hauetan hitz egiten entzun dugu azken aldian Arnaldo Otegi EH Bilduko koordinatzaile nagusia. Eta gaur gai honetaz eta gure herriari eragiten dieten beste batzuetaz hitz egiteko aukera izango dugu berarekin. Arnaldo Otegi bera baitugu gaur goizean ongi etorri naiz irratira. Mila esker, egun on guztiei. Nire asmoa, lehentxago esan dizut, off the record, tokikotasunetik ikastea zen gaurko elkarrizketa, eta gutxinakan begirada zabalduz joatea, baina onerako zentxarrerako denoi eragiten digun afera badenez, nola jaso duzue EH Bildun estatu batuen eta Iranen arteko akordia? Bueno, eszeptizismo handiarekin, ez? Zeren eta azkenean askotan aipatu izan du da nola baitere akordio bat zegola, baina gaur bertan aitu dut Iranek esaten dula Libanoko erasoak ez badira gelditzen, akordiorik ez dagola. Eta ez dut Netanyahu ikusten momentu honetan nola baitere animoso alako gauzak errespetatzeko, ez? Bueno, finean hor gertatzen ari dena eta beste toki askotan gertatzen ari dena, guk askotan kokatu dugu gauza batean, eta da, bueno, hemen badago lehia bat hegemoniaren inguruan, munduan, gerra hotz kakotxen arteko berri baten aurrean gaude, Txina eta Estatu Batuarren inguruan, eta momentu honetan nazioarteko desordenatik atera beharko da egunen batean ordenu berri bat, ez? Afera da ordenu berri bat nolako izango den, hor nik uste proiektu oso kontrajarria daudela, ez? Baina nik esango nuke jendeak argi ikusi behar dula, bueno, mundua interkonektatua dagoen horretan askotan esaten da, eta mundu guztia pentsatzen du sare sozialetan, ez? Baina hormuzen gertatutakoa gure bizitza garestitzean adibidez badu nolabait ere eragin zuzen bat. Eta guk mundu horretan uste dugu Euskal Herria bere tokia eduki behar dula, gure txikitasunean eta gure eskalan, baina gu mundu multilateral eta araudekin nahi dugu, eta ez orain dagoena. Eta uste dugu horretan nolabait ere bipolaritateatik asko zen multipolaritatera jo beharko luken ordenu bat, eta gu betidanik planteatu izan dugu horrek printzipio batzuk eskatzen ditula, beste gu printzipio sozialista batzuk deitzen dizkiogu, eta da herrien burujabetza aberastasunaren banatzea, eta nolabait ere arauak dituen ordenu baten inguruan kokatu behar dela, ez Europa bakarrik baizik eta mundua, ez? Mundu multipolar horri edo multipolaritate erantzuan mundu horri begiratuz azken aipamentxo bat, bere 80. urtebetetzean MMA borrokaldi bat antolatzen ikusi dugulako Donald Trump, etxe zuriko lorategietan bertan, eta gainera herrialdearen 250. urturneko ekintzen baitan kokatuz. Horrek esan nahi du, diru publikoarekin antolatu zuela gainera. Jabetzen algara Estatu Batuak zeinen azkar galdu duen bere hegemonia, edo zeinen azkar galtzen ari den. Bai, baina horrek egiten du oraindik ere arriskutsua, ez? Azken finean, beraiek kontziente dira hegemonia hori galtzen. Osea, gertatzen ari da historiaren fase honetan gauza bat nik uste dut kontuan hartzeko, ez? Eta da, orain arte historian zehar, hegemonia militarra zeukan potentziak hegemonia ekonomikoa zuen, ez? Eta orain justo historiaren zati honetan gertatzen ari dena da, segurazki hegemonia militarra duen horrek agian hegemonia ekonomikoa galtzen dula. Eta hori sekula ez da gertatu. Eta beraz, hor bagaude nolabaiteko fenomeno berri baten aurrean. Kurioso egin zait, eta uste dut horrela dela, halako ekitaldi bat antolatu dula Donald Trumpek, eta kuriosoki, Estatu Batuetako soziologoek eta politikoloek esaten dutena da, hori espreski egin dula oso kirol maskulinoa delako, oso matxirula delako, eta zentzu horretan behar dula berriz ere berare bozkatu zioten gizon gazten bila berriz ere konektatzeko azaroan badituelako hauteskundeak, ez? Baina, bueno, nola dagoen munduan halako espektakulo bat, mundu guztia, nik ez nekien ez da existitzen zenik, halako borroka mota bat
rin batean, topuria zautzen dut, ez da ere gizonin progresistena mundu honetan, ez? Haren, nabezu ere, haren inguruan dakazun iritz ere galetuko dizut, baina. Zeinen inguruan? Topuriaren inguruan. Ez dut asko ezagutzen, baina iruditzen zait, nik dakidanez planteatu dituen erreflexio askotan oso eskuindarra eta oso konservadorea den pertsona bada. Bere mazterekiko indarkeria matxista salaketak ere hori ez nekien. Beraz, espektakuloa da testosteronaren espektakulo bat. Berak uste du, Trumpek uste du, horrek konektatu egiten dula, eta hori da kezkagarriena, ez? Horrek botoa ematen diola eta konektatzen diola gizon txuri gazteekin estatu batuetan, ez? Baina dena da espektakulo bat Trumpen inguruan, eta horrek oraindik kezka handiagotu egiten du, ez? Baina nik uste dut espektakulotik haratago hemen badago beste gauza bat, eta da funtsean, baina hau luze hitz egiteko izango litzateke, elite teknologiko feudalista berri baten inguruan, hemen dagoen eztabaida funtsean da nola egiten diozu aurre Txinari, Txinako ekonomia oso eraginkorra da, eta beraz, posible da demokrazia arau formalak nola baitere mantenduz eta respetatuz Txinari aurre egitea. Eta hori guztut ezberdintasunak daudela eliteen artean. Eta bada eliteren parte gero eta handiago bat esaten duna. Txinari aurre egiteko eredu autoritarioa behar dira munduan, bestela ez gera kapaz izango. Eta aldiz guk esaten duguna da. Txinatik ikasi behar dena da planifikazio ekonomikoa. Txinatik ikasi behar da 0 milioi persona atera dituela pobreziatik. Txinatik gauza asko ikasi behar dira, eta aldi berean gu Europan gaudenez, ulertu behar dugu, printzipio sozialista horiek aplikatu behar dira askatasun demokratikoak errespetatuz, eta bar, ez? Eta uste dut tarte horretan daukoela Europa daukala aukera bat, eta Euskal Herriak ere bai. Printzipio sozialistak onartuz, herrien burujabetza, baina aldi berean onartuz, nolabait ere, sozialismoa termino demokratikoetan, ez? Esango nuke, nazioartean, postu egun talka geopolitiko horren bandoak nolabait ere, topa ditzakegula baitere Espainiar Kongresoan honetan, jo dezagun aurkezpenean aipatu dugun EH Bilduren mahai politikoaren ebazpen horretara, Euskal Herritarroi dagokigunean eta aintzat hartuta zer nolako une historikoa bizu dugun, baitere estatuaren barruan hala beharrez, zein da Euskal Herriak jokatu beharreko papera eta zuek aldeatu bezala, zein da Euskal Herria Bilduk jokatu beharrekoa? Gure ustez, alde batetik, Euskal Herriak bere buruari egin behar dion galdera da mundu honetan, eta deskribatu dugu mundu horretan ze paper jokatu nahi duen, eta nolabait ere ze printzipio eta baloren arabera eraiki nahi duen bere estadua. Eta uste dut hori dela oso garrantzia handia duen reflexio bat. Baina estatuari dagokionez, guk atzo egin genuen reflexio bat, eta uste dut hori komeni dela jendearekin konpartitzea, ez? Hau da, hemen badago tentaldi bat gauza simplifikatzeko, eta gu esaten duguna da, estatu hori krisian dago, estatu horien krisianen jatorria transizioan dago, eta hori da sekulan eztabaidatu nahi ez den gauza bat, eske gu gatozen tokiti, eta gatoz nolabait ere frankismoaren erreforma batetik, ez frankismoaren austura bate emanda. Orduan, frankismoa sustengatu zuten aparatu guztiek gelditu ziren bere baitan. Eta horrek esan nahi du, immunidade guztiarekin egin zutela transizio hori, ez? Eta gero krisi handiak jasan izan ditu azken urteetan. 15 da baita ere Katalunian gertatuakoa, eta baita ere ezker independentistak Euskal Herrian mantentzen duen prozesua. Eta horren aurrean, beti esan dugu, badago ere horretan eliteen artean eztabaida bat, eta da, horren aurrean zein da irtenbidea. Eta bat izan daiteke autoritaria, hau da, marrak ongi definitu behar dira, eta beste bat izan daiteke errekuperatu behar da berriz ere transizioaren eredua bipartidismoa eta bar. Eta horretan daude. Orduan, guk esaten dugunean, korrupzia dago, korrupzia gonda 40 urtetan alderdi guztietan, salbu badakigu zeinen, ez? Gutxi gora bera, ez? Ez dute orokorrean esango denetan, baina kasuak egon dira Katalunian, Euskal Herrian, Madriden, Andaluzian, badakigu. Guretzat korrupzia konsustanziala da regimen horrekin, bai? Eske erregea estadu burua eta oso eredugarria izan zena kanpoan dago delitu fiskalagatik. Orduan, hori horrela da. Guki gure buruari egiten dugun galdera da. Korrupzia dago, noski. Korrupzia borrokatu behar da, noski.
eta korrupzioak nolabait ere erasotu behar da eta borrokatu behar da irmoki. Baina norbait pentsatzen du Guardia Zibila ari dela operazio hau egiten korrupzioaren kontra. Bai, korrupzio hori da instrumentala beraintzat. Nahi dutena da horrekin batera PSOE suntxitu eta egungo PSOE nolabait ere berriz ere ekarri Felipe González, Afonso Guerra eta enparauek nahi zuten soera. Zergaitik, ez Sánchez hobeagoa ero txarragoa delako, baizik eta Sánchezek bere aliantza politiketan eta hartutako neurrietan zalantzan jartzen dituelako gutxi gora bera regimenaren gauza batzuk, eta hori da barka ezina beraintzat. Eta horretan gaude, aukera lehioa itxi nahi dute. Eta eskarmentuarekin itxi nahi dute gainera. Eta horretan dabiz. Ukoren inguruan egin duzun galdera, nik nuke ere berretsi dezaket, baina kaso galdera baita da, edo esango nuke Euskal Herrian herritar asko oraintxe bertan beraien buruari galetzen dutela, non egon daiteken muga, non egon daiteken marra gorria. Sententzia bat egonda ere, aintzat hartzen baldin baditugu Auzitegi Nazionala edo gorenaren aurrekariak ikusiko dugu sententzia batekin ere, horrek berme gehiegirik ez duela ematen eta bestela galdetu Estrasburgon. Baina, kasu batzuetan, zaila denean ustelkeria erdian jarrita jakitea zer izaiteken gehiago lauferra, zer izaiteken gehiago ustelkeria, momentuz ukoren txosten ezari balin bagara oso fase embriorianoan daude, baina pixkat aurrera begira, ez dakit zuek dagoeneko hori zuen buruari galdetzen hasi diozuen, non egon daiteken marragorria eta ari naiz estatuaren gobernagarritasuna bermatzeaz. Alegia, kasu honetan, PSOEri zer nolako baldintzetan, zer nolako egoeran ukatuko zenioketen babesa. Nik uste dut guk ardura handiarekin egon behar garela momentu historiko honetan, jakin badakigulako zer dagoen atzean, ez? Eta horrek ez du esan nahi, nolabait ere oso flagranteak izango baliatezke gauza batzuk, nolabait ere exigentzia maila ez genuela nolabait ere gorenean jarri, ez? Eta nik uste hori egingo dugula. Finanzazio irregularra adibidez bada gai bat, nolabait ere mundu guztiak onartzen duena, badela muga bat, ez? Baina, karo, esaten duguna da, hori horrela da, eta hor zorrotzak izan behar gera, eta guk askotan esaten dugu, Bildu korrupzio zero du. Gu horretan ez gera oso susmagarriak, ez? Baina ikusiko dugu zertan sustantziatzen diren hainbat gauza. Orain daukagu Sánchezen emaztea deklaratzen, mundu guztia bat dator esan ez, honek ez duela esanka ez bururi, baina hor dago. Karo, guri uko eta Guardia Zibila mentatzen digutenan herri honetan, gu badakigu guri zesumario kantolatu dizkiguten. Orduan esaten duzu. Bueno, ukok esaten du. Bueno, niri Guardia Zibilak esaten duna beti kakotxen artean jartzen dut, ez? Baina demagun hori dagola. Baina hori bakarri PSOEn dago. Problema zein da. Eta ni bi konklusiaterako nituzke. Bat, korrupzia konsustanziala da regimenarekin, eta hori horrela da, eta horrek tokatzen ditu, ikutzen ditu alderdi asko, eta mundu guztia dakigu. Gainera horrek ahalbideratu ditu klientelismoa, entxufismoa, lagunkeria guzti hori, toki askotan, ez bakarrik Estado Espainolean, ez bakarrik Espainian, eta hori borrokatu egin behar da, baina hori iraultza bada. Eta nik esango nuke gauza bat. Eta bi, independentista bezala esango nuke, eske Euskalduno badaukagu aukera bat gauza bestera batetara egiteko. Eta ez gera beste baino beagoak, baina gian aukera bat daukagu. Eta da, estatu propio bat eraikitzeko bide horretan gauza bestera batetara egitea. Nik uste dut Euskal Herria Bilduren bandera dela ere zintzotasunarena eta zuzentasunarena. Eta guk ez gaude politikan gobernuetan egoteko, baizik eta gauzak ezberdin egiteko. Eta nik uste dut bandera hori dela beste guztiei enplazamendu bat. Eta da, gauzak aldatu behar dira sakonki, gauza askotan. Atzo bertan jakin izan dugu, espediente bat dagoela Bizkaiko Diputazioan, eta bar. Gauza horiek bai direla eskuin muturra indartzen dutenak. Horiek bai direla jendea politikatik aldentzen dutenak. Eta nik uste hor iraultza pendiente baduela herri honek ere bai. Eta da, politikara gatoz zerbitzera. Eta pentsatzen duena politikara datorla diru egitera, karrera egitera, soberan dago. Gutxienez hori da gure ikuspuntua.
Hitz egin dezagun herriaren kezketa nahiez, alde batetik naziometroak urteko txostena aletu duelako, 8. edizioa, beti bezala ondorio interesgarriekin, ez dakit aukerarik izan duzun ondorio nagusiak aztertzeko. Lasai egon, zebaitu hemen guk engakoak aipatzeko moduan. Tira, adosutako referendum legal baten aldekotasuna 76%koa dela agertu da, altuagoa, aurkakotasuna 13%, inoiz baino gutxiago da hori. Baina hor badago dikotomia bat, estatu eta independentziaren artean, independentziaren aldeko jarrera 23%ra jaitsi delako, kontrakotasuna 46%, baina Euskal Estatuaren aldeko balizko babesa askoz ere handiagoa da. EH Bilduko koordinatzaile nagusi bezala, eta bakarrik kasuetan pixkat filosofiko jarriko gara baita ere, baina zein izan daiteke zure arabera, estatutasun, independentzia eta independentzia horren arteko ezberdintasuna jendeak erantzuterakoan, ezakit bata pragmatikoago ikusten duzun beste idealistago, edo batak bestea behar duen ezin bestean? Nik ustut oso interesgarria direla alako soziometroak ero alako naziometroak, ez? Beste esan behar delako 7 lurraldetan galdetzen dela, eta nik ustut hori nola baitere reflejatzen dula Euskal Herri bere osotasunean jendea dituen nolabaiteko kezkak eta pentsamenduak, ez? Nik uste independentzia, esaten denean, independentziarena jetxi egiten du opzioa, baina, nik komentzutan nago, eta batzutan aipatu izan dut etxe honetan ere bai, ez? Independentzia zerekin lotzen du jendeak, liskarrarekin, konfrontazioarekin, estadu mailan badaki zer dagoen, independentzeko prozesua martxan jartzen direnean, eta horrek nolabait ere usatu egiten du hori, porque jendeak esaten du, bai, nik independentzia nahiko nuke, baina horrek zer suposatzen du. Zergabetasuna ekarriko duen. Eta estatuaren partetik agian erantzun bortitz bat, Katalunian bezala, bai. Baina nik komentzutan nago, jendeari galetuko bat zeoten, referendum itondu bat balin badago eta mundu guztiak errespetatzen balin badu, eta gainera horrek suposatzen balin badu Europar Batasunean mantentzea eta bar, horrek aldaketa ekarriko luke ziur. Alata ere, ze gaude ados estatu bat izatearen? Ados, jarri gaitezen bide horretan, Bale, pues estatu bat egingo du. Eta estatu izan daiteke federala, o daiteke konfederala. Urrats bada, gure nazioa izaera aitortua izango da, gure botere maila ekonomikoa o botere maila politikoa handiagoa izango da, lurraldutasunaren inguruan egongo da artikulaziorik, eta egin dezagun bide hori. Nik uste jendearentzat estatu izatea agian egiten zaio nolabait ere erosoago, baina ez dut datorik esateko zergaitik egiten zaion bata bestearen. Esango nuken bakarra da lehen aipatutakoa, ez? Eta agian independentzia prozesu bortitz batekin nolabait ere lotzen du jendeak, ez independentistak hori nahi dugulako, baizik eta bi estaduek bortitz erantzuko zutelako, eta agian estadu formula uste dute nolabait ere hori leundu egiten dula bide hori, ez? Haudena galetu dizut, sortu urteko nazio batzarra genzuelako pasaden asteburuan, Iruñean, Euskal Herriaren askapen prozesuaren inguruko eztabaida eta norabidea zentuzen ardatz nagusiak, eta sorturen arabera Euskal Herrian une potentzial baten aurrean gaude, aukera eman dezakena askapen prozesuan urrats kualitatiboak emateko hori dela eta nazioari, ausardia eskatzen zioten, ausardiaz jokatzera deitzen zuten, irakurketa honekin bat egiten duzu, eta ez dakit honekiko jarrera berdina ote den baita ere, ausardi berbera, alternatiban ean eta gainontzeko bilkiden artean. Nik uste denak bat gatozela gauza batean, eta da momentu oso berezi batean bizi garela, aukera leio bat badagola Espainian estatuan. Bizi izan dugu, nola bizitzen ari gara, ni pertsonalki gauza desiente gertatzen ari direnak, ez? Lehenengo aldiz, Ipar Euskal Herria mankomunitatean lehendakaria Ezkerreko eta Abertzalekoa da. Hori niretza justizia poetikoare bada. Beti baskongadismoti pentsatzen delako hemen dagola nolabait ere galdera guztien iturria eta galdera guztien erantzuna. Eta niretzat eta aspalditik esaten ari gara Euskal Herria periferia geografikotik eraikitzen ari den nazio bat dela, ez? Eta nik uste Ipar Euskal Herrikoak horretan pista bat ematen digula. Nafarroan ere, gauzak nolabait ere bide bat egiten ari dira. Egonkortua gaude hemen, aliantza politika ertsi batekin, nun eskluitu egiten du lehen indar politikoa, zeren eta Euskal Herrian lehen indar politikoa gugea, bozketan, bai?
Eta orduan, esango nuke aldi berean daukagula aukera bat irekia gure estatus politikoan urrats bat egiteko. Eta beste operazio honek bilatzen duna da hori moztea. Nik ez dakat horretan inongo zalantzarik. Eta orduan, eta berriro diot, hori inkompatiblea da korrupzio kasuak egotearekin ez. Agian biak daude. Baina inkompatiblea dena da pentsatzea Guardia Zibila jaio zela Espainian estatuan eta frankismoan sustengazula diktadura bat, eta gero egin zitunak, nolabait ere Espainiak nolabait ere korrupziotik garbitzeko. Ez da sinesgarria, nire ustez. Daude beste gauza batean. Aznarrek esandakoan eta bar. Odon, nik uste dut horretan gaudela momentu importante batean. Eta nik uste dut urratsak egiteko aukerak baditugula. Horretan orientalista jarriko naiz, lehen aipatu dugulako. Eta da, pazientziarekin eta tentuz egin behar dugu bide hori. Baina nik, esan dezaket, gauzak nola baitere, itxuraz bederen urratsak egiteko aukerak ematen ditula. Gero, badaukago arazo bat, arazo asko, bat, akordioak erdietxi behar direla, eta ez da erretza, eta bi, estaduan dagoen inestabilidadeak, nola baitere, balantzan jartzen dula dana, ez? Horregatik guk atzo egindako irakurketan esaten dugu. Ez dezagun Madrilko agenda ekarri ona. Hemen egin dezagun gure bidea autozentratua eta bar. Hemen egin behar dugu lanik printzipalena. Eta da gure artean adostasuna lortu nolabait ere herri honen inguruan. Ez? Eta nik uste horretan gaudela eta nik ikusten dut aukerak badaudela. Ez? Lasaitasunez. Hau da, ez da bukatzen horregatik esaten dut orientalista naizela. Ez? Pixka bat ez. Ez da bukatzen hilabete batean, ez urte batean, ez bi urtetan. Bermatu behar duguna da bidea irekita dagoela. Eta nik uste dut bidea irekitzen ari garela. Madrileko agenda bertara ezekartzaren behar aipatu diguzu, akaso agenda edo bide posible bat, Baionakoa litzateke, izan delako ere, Hego Euskal Herritik Peio Etxeleku gogor kritikatu duenik ere, batzutan kritika horiek PP-tik eta PS-tik etortzea bereziki bitxia, suerta daiteke, baina Peio Etxelekuk, EAJ-tako ordezkari izandakoa azken udal hauteskundetan kanboko auzapez ere badena, elkargora aurkeztu zen, eta halako momentu batean, Etxegarek jarrai ez ezan, boto erabakigarria eman zuen Alen Iriarten alde. Ez dakit, ziur asko, Ipar Euskal Herriaren ikuspegitekan oso zentruzko bidea dirudi. Nafarroan esango nuke ere, egin dela ibilbide bat zentzu horretan, baina momentuz, abertzalek indar gehiago daukaten eremuan, hiru lurraldeetan, kasik kimera bat dirudi. Zaila, zu entzun zaitugu askotan, amua nolabait botatzen EAJ-ari, baina ez dirudi momentuz arrain hori gerturatzen ari denik. Baina nik esango nuke hori ere oso adierazgarria dela, ez? Orain asko hitz egiten da Agirre lehendakariaren inguruan. Agirre lehendakariak egintzun gobernuan nun abertzaletasunaren bi familiak geunden eta komunistak eta sozialistak ere bai. Zergaitik? Aurrean zegoen erronka, zelako zena. Distantzia guztiekin. Orain egiten ari da Agirreren 90. urte muga eta distantzia guztiekin. Hiru probintzietako lehendakariak pleno orokorrean, politika orokorreko plenoan, gauza bat esan zuen, ez? Eta esan zuen, nik advertentzia bat egin nahi diot herri honi, egoera zailak etorri daitezke, gure autogobernuaren zat, pixkat Agirreren, ez? Distantzia guztia salbatuta. Orduan zeratik ez da aplikatzen formula berdina. Eta hori da gu esaten ari garena. Hau da, aurre egiteko datorrenari, eta hemen trampatxo bat egiten du Euskal Herri Jeltzaleak. Esaten duenean, gu box dagoen ekuazioan ezerrez, eta peperekin bai, zeinekin Azkenarrekin, Ayusokin, ezatik hauek gobernatzen dute elkar. Orduan, agian hor ere kalkulu elektoral badago, ez? Agian behar ditugu pepekoak gauza batzuk egiteko, bai? EH Bildu marginatzeko berriz ere eta eskuritzeko. Baina hemen ez dago PP bat eta Vox bat. Horiek gobernatzen dute toki askotan alkar. Eta bloke reakzionario bera dira. Eta programa reakzionario berdina dute. Orduan, horren aurrean, zein da formula? Gu aspaldiari gera gobernu kolaboratiboak, fronte zabalak, gutxieneko akordioak, hori da gu egiten dugun planteamendu, ez? Hori da Agirre lehendakariak egin zuna, ez? Hori da Alan Iriart egiten duna,
Hori da Joseba Sironek egiten duna, eta hori da Maria Txibitek egiten duna. Gero, izango da eztabaidagarria zergaitik egiten duten batzuk eta bestek. Baina, Alan Iriartek egin du gobernantza nolabaiteko gobernu bat, hango lehendakari bezala, hori ez zalantzan dago batzuentzat, hemen lehendakari bakarra omen dago, Maria Txibite lehendakaria da ere bai, eta Alan Iriar ere bai. Eta zein du, gobernu guztiekin, eskuin frantsesarekin ere bai. Zergaitik, indararremana hori delako, ez? Zein du Joseba Sironek guztiekin gobernatu? Ez du inor baztertu, kenduta eskuin muturra eta kasu honetan UPN. Hori da guk defendatzen duguna da. Hori ez aldaba hori Agirreren espiritua? Nafarroaken batgako aipatu dizkiguzu baita ere, tamalez, Nafarrora propio sakon behiratu gabe geratuko gara, denbora agortzen ari zegulako, baina herri honi normaltasunean egiteko edo konponbidea topatzeko falta zaion, gaietako bat aipatu behar dugu ezinbestean, Euskal Preso ez ari gara noski, urratsak eman direlako bai azken urteetan, dispertsioa atzean utzi da, orokortu ez badara ere salbu espenezkotasuna, mantentzen dela ikusten ari gara, esate baterako azken hilabeteetan, entzutegi nazionaleko fiskaltzak eskatutako agendutako gradu erregresioekin. Sarek datozen hilabeteetan eta laitasunetik, ambiziotik, jauzi bat emateko baldintzak emango direla dio. Zer falta da beraz? Justifikatu gabeko 3. graduei amaiera emateko, baina batez ere ieslarien eta deportatuen aferari amaiera emateko, ez ezagun aztu, Hilario Urbizu duela hilabete batzuk Mexikon zendu zela 4 hamarkadez, etxetik kanpo egon ostean. Nik esango nuke urratsa handiak eman direla, mundu guztiak onartu egiten du. Bigarrenik, nik uste dut guk argi eta garbi plantatu behar dugula hemen aplikatu behar dena dela legedi arrunta, eta batzui hori ere etzaio gustatzen, orain batzuk ari dira nola baitere reforma batzuk PP eta Vox. Ez da Vox, ez da PP eta Vox. Eskatzen 1.2 inguruan adibidez. Eta horretan daude, hau da, afera da, askotan galdetzen digute, ez, hainbat tokitan. Zuk ulertzen duzu biktima batzuk, nik ulertzen dudana da, zuzenbide estadu batean, araua daudela, eta araua bete behar dela, mundu guztiarentzat. Horren mina handia o txikiagoa emango du, baina eske arauak oie dira, bestela zein da alternatiba. Osea, esaten dutenak 27 urte kartzelan pasatu ondoren ezin dela atera, zein da bera alternatiba? Kartzelan hiltzea. Hori da atrebitzen ez direna esaten eta segurazki pentsatzen dutena. Orduan, guk horren aurrean esaten duguna da. Eta lehenengo momentutik esan dugu. Gu ez gera sartuko elkarbizitzako terrenu horretan nolabait ere kalapitak sortzeko. Guretzat hori oso serioa da eta oso tentuz hartu beharreko gaia da. Orduan, posible da nolabait ere horretan espazio amankomun bat bilatzea, gu horretarako prest gaude. Ez gaudena prest da nolabait ere hori liskat politiko bilakatzeko. Orduan, herri honetan ez dira egon behar gehiago preso politikorik, ez erbesteraturik, ez errefuxiaturik, eta garai hori ere gainditu egin behar da. Hau da, fase historiko luze bati amaiera eman behar zaio. Eta amaiera eman behar zaio legalidadea aplikatuz. Ez da asko eskatzea, ez? Legalidadea aplikatuz. Ez dugu besterik eskatzen. Eta jendea ateratzen da kartzelatik legalidadea aplikatuz. Eta orduan, esaten duguna da, non dago arazoa? Arazoa dago kultura bat edatu dela urteetan zehar, nun excepzionalidadea begionez ikusi da. Bakizu ze gertatzen da orain? Orain excepzionalidadea pesori aplikatzen diotela. Hori da gertatzen ari dena. Eta hori, orain ikusten du ni Garzona adibidez oso saldatuta, ez? Esaten duenean excepzionalidadeakin aplikatzen dela gauzak eta bar, baina horrek bide bat hasi zuen bere garaian, ez? Eta orduan, gertatzen ari den guzti horrekin esaten duguna da, norbaite pentsatzen du hemendik 5 urtetara, 10 urtetara jarraitu behar dula jendeak Euskal Herrian presondegitara juten bizitak egitera, horrek zer ekartzen dio bakeari, horrek zer ekartzen dio elkarbizitzari, horrek zer ekartzen dio justiziari. Orduan, gu horren aurrera esaten dugu, reparazioa noski, justizia restauratiboa noski, baina garaia da kartzelak usteko eta erbesteratuak etxea etortzeko. Baina ez nolabait ere norbaiten kontra egiteko, baizik eta herri honetako bakea eta nolabait ere elkarbizitza sustatzeko termino sendoetan, ez?
Nazio hartetik bizikidetzara 11 kontu ukitu ditugu, beste 11 utzi ditugu bidetik, beraz Arnaldotegi Bilduren koordinatzaile nagusiri mila esker, eta nahi zuen arte. Mila esker, plazar bat. Piztu irratia, entzun naiz irratia. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donosti aldea,